ostean, basakauntiaren kapitaina niregan hurbildu zen. Tira bazala eta nik tiragaun esateko itxura nuela esan zidan. Momentuan kontrakatu ninduen. Itxasuan gehiagutara, urrupian Ingalaterrako Lady Konstantzontzia ikusi genuen. Barruan alporra handi bat zegoen entzunean, bere gora gehitu eta bere jantzeko eskatu zidan. Erasoan nira zuertatzen baldin zen, basakauntzia nire aginditzean arteko erregutu ziren. La